Picassoren dozenaka kuadro daude eskerita, bata bestearen atzetik. Deigarriena, zarantzarik gabe, Le Demoiselle d'Avignon entzutetsua da. 1908an pintatu zuen Picassok. Eta Barcelonako Avignon kaleko putetxe batean dago oinarritua. Hango bizimodu desordenatuko emazteak agertzen dira. Pintatu zuenean 25 urte baino ez zituen margolariak. Eta ikusten da mihizean ageri diren aurpegietako batzuk gainetik daudela pintatuta. Lehen gizonezkoa zena, emazkunezko bilakatu zuela gero. Indar ikaragarria du Picassoren lanak. Ikuslea harrapatu egiten du hasieratik. Kuadroarekin aurrez aurre beste bi margo daude, itxuraz berdin-berdina. Bata George Braquerena da, eta bestea Picassorena, Maioli izenekoa. Ia ezin da esan norena den bata eta norena bestea. Garari berekoak dira eta deskuberak pintatu zituela ematen du. Bibiak ari ziren kubismoaren posibilitateei buru sakontzen eta bibidei atera zitzaio kuadro berdina. Zein oinarritu zen bestearen kuadroan ez dakigu. Baina bi lan horiek ezer gutxi esaten diote ikusleari hotzak dira, iluna. Teknika bat muturreraino eramana, besterik ez dute adierazten. Buelta eman eta berriz jarri ditut begia, Picassoren Gaztaroko margoan. Demoiselle horiek badute zerbait gorden. Gordina zabaldu eta atzean dagoena azaldu nahi izan zuen Picasso, ezusteko bat, eta oraindik ere sorpresa eragiten dio ikusleari.